Ura, Eusko Jaurlaritza. Ura da, gu gara. Urko, nola ekarri nauzu? Uran soinua dago. Zuzen zabiltza, Aitor. Hemen sortzen dira Kantabria mendizerra azpiko urak, eta ur horiek dira gainera Inglares ibaia elikatzen dutenak. Iturburu hau Urizarran dago, eta garai batean honen indarra probestuta errota egin zuten bertan. Hau, uran soinua apartez, jo, jogi useia mundiala dago, eh? Errota zaharra, landetxea da egun, eta beheko solairuan errota mantendu eta okindegia jarri dute. Orain ulertzen dut ibaia eta errotaren harremana. Garai bateko errota gehienak gero zentral elektriko txikiak bihurtu ziren, baina egia da gaur egun gehienak edo abandonatuta edo honen antzera beste erabilpenen bat dutela. Baina hori bai, errotak beti izan dira pertsonen eta ibaiaren arteko harremanaren lekuko fin. Eta zei bai izaten zen duen amendika pasatzen zala? Inglares ibaia da eta Trebiñu eta Errioxa artean gaude, Arabako mendialdean. Toki oso bolita bai. Ba, ez da. Eusko Jaurlaritza, Euskadi, auzolana.